600 urte inguru kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek behintzat ala zidan kontatu. Enbat itzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen. Euskaldunontzat barruan altxor handiak eizek hartzen. Igazu dako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez. Jo nuen itxas barrena, bihotza dara eginez. Murgildu nintzen urgardenetan, arakatu ongi jare haitzetan. Han zegoen tinkaturi, goroldioak ez daliri. Guztioz bultzatzen, altxor kutxa zabaldu nuen. Atzera egin ninduen, uhin handi bat altxatu zen. Inore zapaltzeko gogoa, zapalduak ez izatekoa. Hau da gure orgoilua, altxor guztien iturria. Eta hau hola ez pasan, sanazatela kalabazan. Ipuitxik barregarriak kontatu nizkizuen plazan.